Egunon, Peli. Ondo esan beharko, lehenengo aste sasi normal hau edo kontrolatu dugu, edo kontrolpean jarri dugu, eta gaur asteburuari ongietorria egiteko prestere bagara, dena esaten hasita, gogoz hartuko du biharko eta etziko asteburua, bai. Tira, Baiana Maritorena gurean da, eta berarekin arte eszenikoak agendari begira jarriko gara, eta Asier Ormaza izango dugu gurekin, estreinaldi giroan dabil Ormaza, eta tira, gure uinetan labankadaren lehen denboraldian ere engantxatu genuen, eta gaur gogoratuko ditugu hoiek, bestelakoak, ibilbide luzea duelako, baina baita, nolabait urrengo egunetan, eta urrengo asteetan ere, publikoari erakusteko dituenak, Palestina antzestokira egitasmoaren inguruan ere hariko gara, la fundizion aretoaren arduradunekin, street artaren inguruan hariko zaigueneko iturbe, eta hor, bainbat polemika eta street artaren esentzia eta kapitalizazioaren inguruan ere jardungo dugu, eta tartea balin badaukagu behintzat, FOMOaren, kanpo geratzearen edo zerbait galtzearen inguruko kontzeptu hortatik abiatuta, beste bi kontzeptu planteatuko ditugu, pixka bat murgilduko gara, denok ere nahiko harrapatzen gaituen FOMO delako horren giroan. Gainera, Saharari kantari ekitaldia otsailean izango da, eta uste dut, bertarako sarrera batzuk zozkatzen hasteko unea ere, iritsi zaigula beraz hauxe menua gaurko ostiralerako. Zuri berdin, Beli. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, urteko asterik gogorrena gaindituta, ostirala iritsi da, Gabon egunen osteko lehen lanegunak ez dira errazak izaten, baina bagoaz martxa hartzen gora bihotzak. Gora bihotzak oso gora, goraino, zeruraino. Izan ere, hainbat herrialdetan globoan igotzeko eguna ospatzen dute gaur. 1783an Jean-Pierre Blanchardek globoan egindako lehen hegaldiaren omenez. Filadelfiako Walnut Streeteko presondegiko patiotik gloa jaurti eta Deptforden, New Jerseyn lurreratu zen. Esaten dutenez, egun horretan hegaldiaren lekukoetako bat George Washington presidentea izan zen, eta John Adams, Thomas Jefferson, James Madison eta James Monroe presidenteak ere bertan izan ziren. Oiana, neko zuek globoan ibilizaret inoiz? Ez. Bai. Zu bai, Oiana? Bai. Gero kontatu barri guzut. Aspalditik gatoz urrunera goaz, aspalditik gatoz, baina egan egiteko. Baina hankak lurrera ekarrita gaur urtarrilak 9 energia estatikoaren mundu eguna ere, pentsatzen dut egunaren aukeraketak arrazoi zientifikoren bat izango duela, baina gaurko efemeriden protagonistengatik ere izan ziteken egia esan. Ileak tente jartzen baitzaizkigu gaurko protagonisten energiarekin. Elektrikara sentitzen dugu Louis Michelen gutunak irakurtzen ditugunean. Sua sentitzen dugu Simone de Beauvoiren hitzak topatzen ditugunean, eta kalambreak sentitzen ditugu Joan Baez entzuten dugun bakoitzean. Goazen lehenengoarekin 1905ko urtarrilaren 9an Louis Michel hil zen Marseillan, bizitza osoa zapalduen alde aritu ostean. Irakasle, idazle eta iraultzaile frantziarra izan zen. Personnel, l'image du renoncement, le moi n'existe plus en elle, son être est tout au dévouement, pour ce cœur vaste et secourable, ivre de solidarité. Le seul air qui soit respirable, c'est l'amour de l'humanité. On la condamne, elle le défie. 1871an Marsek langile klasearen zeruari egindako erasoa, deiturikoan parte hartu zuen Louis Michelek, hau da, Pariska komunan
Ordurako eskolako maistra gisa aritzen zen modu autonomoan, aktivista errepublikar nekaezina zen, emakumeen zirkuluen antolatzailea, idazlea, opera konpositorea eta poeta. Era berean, bere pentsamendu errebeldea ondua zen, eta 1871ko martxoaren 18an, Luis Michelek Tuilerietako jauregiaren hartzean parte hartu zuen. Gainera, petrolerak deituriko taldearen parte zen. Kalera irten ziren emakumeak Parisko barrikadetan parte hartu zutenak eta bere belaunaldia harritu zutenak. Hezkuntza, bizitza, informazioa, manifestazioa eta adierazpena bezalako eskubideen defentsan aritu zen, bereziki emakumeen eskubideak erdigunean jarrita. 1905ko urtarrilaren bederatzian zendu zen eta esaten da 12.000 pertsona joan zirela bere hiletara. Sous le ciel noir de la révolution, une femme se dresse, symbole de rébellion. Louise Michel, enfant d'un peuple sans peur, à Montmartre, elle érige un rempart de ferveur. Depuis le sommet des barricades, un fusil en main prête pour l'embuscade. Face aux tyrans, elle ne plie jamais. Sous les balles, elle chante la liberté. Louise Michel, guerrière intrépide. Beste pentsalari bat aipatuko dizuet. Gaurko egunez jaio zen Simone de Beauvoir 1908ko Parisen. Mojen ikastetxeko hezkuntza katolikoa jaso zuen, baina 14 urte zituela, jakin min intelektualak fede krisia eragin zion, eta matematika, literatura eta filosofiarekiko interesa sendotu zitzaion. Sorbonan, filosofian ikasketak, Jean-Paul Sartrerekin harremana, irakaskuntza, Le Temps Moderne arlizkaria eta nola ez, liburuak. Gai politiko, sozial eta filosofikoei buruzko eleberriak, entxeguak, biografiak eta monografiak idatzi zituen. Bigarren sexua, adibidez, feminismoaren bigarren olatuaren bultzagarritzat hartzen dena. 1986ko apirilaren 14ean hiltzen eta bere hilobia Montparnasseko hilerrian dago. Simone de Beauvoirrek hautsak arrotu bazituen bere idatziekin, Joan Baezek hautsak arrotu zituen bere abestiekin. Protesta kantaren erregina gaurko egunez jaio baitzen 1941. Well, I'll be damned, here comes your ghost again, but that's not unusual. It's just that the moon is full and you happen to call. And here I sit and on the telephone, hearing a voice I'd known a couple of light years ago, heading straight for a fall. As I remember, your eyes were bluer than... Ahots indartsua, zorrotza, soprano baten tesituratik hurbil, vibrato kontrolatu batekin, 60ko hamarkadan bilakatu zen protesta kantuaren ikur handia Vietnamgo gerraren magalean. Hippie mugimenduaren alde, Txileko diktaduraren aurka Nixonekin zorrotz eta Kataluniako mugimendu independistaren alde, Joan Baez beti errebelde. Duela hilabete abesti berri bat argitaratu zuen. Abeslariak azaldu duenez, Donald Trump etxe zurira itzultzeak estudiora bueltatzera eraman zuen, eta bertan protesta kantu berri bat grabatu du. No Kings izena jarri dio, eta gaia presidentearen autoritarismoaren aurkako manifestazioen leloarekin bat dator. No kings, no kings. No walls, no judgments, no oppression cowering. No kings, no kings, no kings. Every color, every culture, every language, every creed. No kings, no kings, no kings. Elektrizitateari helduta, olimpiar jokoetan domina bat irabazteare gauza elektrikoa izan daiteke, eta entzun bitxikeri hau. 1874ko urtarrilaren 9 gaurko egunez, Jose de Amezola jaio zen Urkabustaizen. Joko olimpikoetan domina irabazi zuen lehen euskal kirolaria.
1900 urtean jokoetan izan zen eta urrea eskuratu zuen puntista gisa Juan de Villota kantabriararekin bikotean. Domina hori irabazi zuen lehen euskalduna dugu, baina garaipen erraza izan zuen. Partida bakarra zen jokatzekoa Durketi eta Etxegarai ipar euskal herritarren aurka, baina hauek jokatzari uko egin zioten. Hala ere, 2004 arte, nazioarteko batzorde olimpikoak ez zituen Amezola eta Villota txapeldun olimpikotzat hartzen. Antza denez, joko horien anabasa estatistikoak eragin zuen, orain dela gutxi arte, lehen domina olimpiko horren berri ez izatea. Eta jakina, puntista bikoteark ez zuen inoiz domina zintzilikatu ere egin, eta ez zuen inoiz haren lorpenaren berri izan. 150 liberatan baloratutako artelanak jaso zituzten sari gisa. Pilotari, txoineko tantxuri-xuri, gerriko zurdintagori euskaldunen ezaugarri, benetako kirolari, zuzaitugu pilotari. Ezkerreta eskubiak, sendoak eta garbiak, begia berritzargiak ta nolako hankabiak, bizkorrago bezerbiak, ezkerreta eskubiak. Entzuleo, guk ez ezker gantxo eta ez punpa lasterrean aritzeko trebetasunik ez daukagu, baina elektrizitatea bai maite dugu eta gure gonbidatuek eragiten digute elektrizitate hori. Orain, 3 gara, baina gehiago izango gara gaurko goizean zehar. Bai, adibidez, Asier Ormaza aktorea izango dugu gurekin kafe hutsa hartzeko. Estreinu giroa murrilduta da bilbera, baina tarte atera digu eta asko eskertzen diogu gurekin aritzeko. Gogoan izango duzu gainera hemen, Labankada podcastean ere izan genuela, ez da? Bai. Eta street art edo kaleko artearen inguruan ere hariko gara. Vandalismoa edo artea, artista batzuen hipokresia... Eta nik arte eszenikoen agenda ere, ekarri dizuet. Euria omen datorretan zokiak izan daitezke, ez da gure gotorleku egun hauetan. Bai, eta otsailaren 28an Bilboko euskaldunare izan daiteke gotorleku, euriarentzako eta baita elkartasunerako. Saharari kantari ekitaldi handia ez ere hitz egingo dugu, eta gian sarrera batzuk zozkatzen hasi beharko dugu jada, ezta? Eta herri zapalduekin jarraituz, Palestina antzestokira egitasmoa ere ezagutuko dugu La Fundición aretoaren arduradunen eskutik. Hau guztia 2 orduetan kabitzen bali mazaigu bintzaten Entzulio. Urtarrilak 9 ditu gaur eta ostirala da ongieturri guztioi bigarren kafera. Naiz, irratian zarete. Zuekin zergatik behiratzen dira zurreloien, Ez dakit esango duzu. Pintxatzen nebilen, baina ez zait bilan nebilen hitza etorri. Lasai. Zuekin oian Maritorren agen be. Egunon. Ikusi zut eskuak mugietzen nola. Bai, eta pentsatzen ari zinen ez zer esan zen. Kaioa ez zait asko gustatzen. Igual kalatxoria gauza bera da, baina hitza politiagoa da. Zurriolako kalatxoria izan zitezke. Bira, hola polit. Zuekin, Jon Andreok, Zurriolako kalatxoria oiana Maritorren agen be, non? Nik usteneko ontzaren girotik ikusten dudala, irudikatzen dudala gehiago. Bai, zergatik? Ez dakit, aiztondoko ontza. Bueno, Ez dakit. Bai, ontza izango naiz orduan. Piskat begitan, ez dakit, bai, ontzaren... Begizulen gatik. Hori zuk esan duzu. Galdetzen nahi nintzen. Entzuleok zuekin aiztondo baiarako ontza, eneko Iturbo eta mendi egunon. Egunon.
Eta ni Hori letxe izango naiz. Ze esango dugu eneko? Ja, Nien ez batea ez bila, dakit. hola kontan. Ja, ni ere ez. Tolosako... Nei xaguxiarra, teatzen zait, ezagit zait. Xaguxiarra! Baina xaguxiar hitza gustatzen zaidalako, polita iruditzen zait. Ez? Ez da bit. Ez da, molilla. Entzuleo gizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak begiratu behar dut, ja, 1103 du, goizak 10:23 minutu, urtarrilak 9, eta gu urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, eta 3 bider 2 ez dira 9, baina 3 berbik 9 mango liguke. Eta ni horrekin ja, konforme. Aspaldian bakarrik Hemen egizan dute Inigo Arrai Bihurria. Begira. Horiako amoarraia. Bai, Zaniteke. bai, zu gaina pira. Bira, gaina gaur Kayak Bass Country. Kayak Bass Country, tope. Gainera, ez da gizu ze gauza den dualidade hau. Ze, ni oso pozik jartzen naiz eguzki ikusten dudanean. Baina, karo. Ze, bueno, itxasora joateko piraguarekin, edo mendira joateko, edo errekan ere ura baldin badago eguzkia, nahiago izaten dut. Baina gure errekak nahi kutsik egon dira, azkenen urteekin hasi dira pixkat betetzen, baina ja egunotan ikusi dut oraintxe esteren zubin, baxena parroan antxe donibane garaziti pixka bat gora, metro terdi ur dagoela, gozo aritzeko, desan bia, asteburu hontan igual, nire ankideak edo nire kideak engainatu behar ditut. Beraz... Horretan hasiko zara zuzenean. Bai, horretan hasiko naiz, Bai, hementxe zuzenean laraziko diogu Euskal Herriari, Kayak Bass Countryk, asteburu honetan ea zerbait antolatzen dugun, ze euria dator, euria eridu. Oraintxe, berriro diote, esteren zubin metro terdi daukagu. Osondo. Eta... Hemendik gutxira, Zuzien geixo. ere erreka nahiko betea zegoen. Betea zegoen, ez da? Nik uste erreka guztia betetzen ari direla. Bidasoa berare beteta gongo da. Seguro. Asteburu honek beharko du piragua gastintzeko asteburu, bai. Y no me gusta lo brillante, ni ver llorar a mi compadre. Prefiero morir que seguir adelante si no te tengo a mi costado otra vez. Mercedes esan baiet, ametzetan goiezela egazien. Tan itzuratzetik nau. Eta guztia esaten hasi naiz, baina ez da egin nora iritsi nahi nuen. Ez nubaitetik abiatu gara, amoarraiaren kontuarekin. Hori da, bai, hortik etorri da. Zer animalia. Bai, denok espero zenuten eguna iritsi da, bihar zitusakien zozketa ikaragarria. Zenbakiak hartu dituzunei, adi, bihar telefonora, agian zuen bizitzako deiri garrantzitsuenetarikoa jasoko baituzue. Ta bai, dantzak gaur ere, zoragarri dio Inokerrek. Puesta con la pistola. Egunon gaztiak, egunon, bai, nire maite duta da gaur elkarrizketa Zaldibiko Zak, eta gero Escape Room Beasainen oiana ikustera. Benetan! Beasainen zara gaur oiana? Bai, Beasainen egon gara usurben. Gorkantzi izango da. Osondo, ea gustatzen zaizun, esango diazu. Eta adie, kulturzaztek ere Laizter Zozketa Zaldibiko kontzerturako. Zaldibiko ze kontzertu. Badaki Zaldibin kontzertu oso polita datorrela. Bai, bengo eta esan ezinen kontzertua. Baina gehiago igual izango dira, ezta? Gora ostiralak eta gora zitueneko zozketa, juhu! Dantza 36 diote mendik. Oh, lala! 36? 35 edo... Gaino, oiana dagoenean, neurketa gainditu egiten sistema, da. bai, lausotu egiten da. Egia da, hau, beti gertatzen da, baina euseragoz egiten ari zarela, batek dakienean, danak hobetzen dira. Eta oiana datorrenean, dantza hobetu egiten da. Zugarri, bono. Benetan diotut. Bastante fane, La Chama, Tata, Txijuarez, Denso eta konpainiek egindako bihotzian kantu honen, egia esan, Maite duten tartean murgildu behar dugu entzuleok, zuen maite dutak ere helaraz ditzakezuen, noski, bai gure txataren bitartez eta baita gure WhatsApp zenbakiaren bitartez. 688 722 844 telefonoan. 688 722 844 Jana, zein da zure maite duta? Begira, bi ekarri ditut. Maite dutez bat, eta gero beti gertatzen zait, sarrera irakurtzen hasten garenean, maite dutak edo efemerideekin loturak egiten ditu dela, eta hor ere, maite dutak sortzen direla. Orduan hasiko naiz ezarekin eta gero politiarekin amaitu. Maite dut eza, badago eta nik aspalditik edo, iruditzen zaitez, gertatzen dela, umorea gazteleraz egiten denean,
grazia gehiago egiten digula euskaldunoi. Edo, esan nahi dudana da, antzezlan batean bi esaldi gaztelera sartzen dituenean jendeak parra egiten du. Eta igual euskeraz berdina esan da, jendeak ez duiten. Eta nik hori ez dut jasaten, ze uste dut euskaldunok gai garela umorea egiteko, eta gainera ikusten ari naiz nire ikasleekin. Hau da, 9-10 urteko ikasleak improvisatzen hasten direnean, batek gazteleraz esaldi txiki bat edo palabrota bat esaten dunean, zea bat, barre egiten dute. Eta euskeraz egiten dutenean ez. Eta ja oso txikitatik oso barneratua dagoen zerbait dela iruditzen zait, eta atzo galdera inien. Eta zergatik egiten duzue gazteleraz edo, zergatik sartze dituzu eta zea grazia gehiago dauka. Tan, ez dakit zergatik dagoen hain barneratua grazia gehiago dauka hori. Nik uste dela agian adin horretan ere da zerbait, ez? Berria edo arrotu egiten dira, erderaz esan detelako zerbait, ez ikastola baten barnean, ez dakit zer. Baina uste dut, hasieratik eta oso txikitatik erakutsi barko geniekela umorea egin daitekela euskeraz. Eta batek aipatu zian, baigira, ezagutzen duzu zirkuko paiazoa, hori oso graziosoa, hori, ez? Pixkat, erreferente horiek ere izan ditzatela txikitatik, ze gero hori joaten da handitzen garen einean, eta bakarrizketa bat euskeraz ikustera joaten zara, eta erderaz esaten dunean aktoreak esaldia jendeak barre gehiago egiten du, beste guztian baino. Orduan, ni beti antzokietan deseroso sentitu naiz, eta ikusten detenan ere txikiekin ja hori hain nabarmen, kezkatzen hauen zerbait da. Baina maite dut bat ere badaukat. Eta hori bai. Eta izan da efemeridea, eta aipatu duzu, eta galdetu egin didazu, ea globoan ibili ginen sekula. Eta orduan globoarena irakurri dudanean, globoan egin nuen bidaia hori etorri zaiburura, eta nik inun gaina Kapadozian, Turkian. Eta uste dut, leku askotan egin daiteke. Pixkat globo aerostatikoaren paradisu bat, ez? Uste dut badela oso paisaia ezberdin bat ikusteko aukera. Pentsatzen dut globoan edo airean, ez? Dena ikusten dela ezberdin? Bai, eta dena izango dela polita, eta itxasoa bera, eta mendia bainango, ez, paisai mota oso berezia da, arroka hoiek, gero gia da globo zinguratuta ere bazaudela, orduan, bai, oso esperientzia polita. Pixkat globo kalejira bat edo. Bai, Jakin izan ezkio igual trikitixa baten manda. Eta hortxe jotzen Eunda santimaminia Kapadotxian. Elitzateke txarra izango, bai. Taina unibertsitateko lagun pare batekin egin nuen, bere garaian beste lagun bat bisitatzera Turkiara joan ginenean, eta oso politia izan zen, eta bueno, beraietako baten urte betetzea gainera gaur, beraz, zorionak. Ismene? Zein da zure maite dutaneko? Nik maite dut bat nekan, baina lehenago maite ez bat okurritu zaitu nintxe bertan. Ez dakit maite ez aden edo zer. Baina orain latxama entzun da, gogoratu zait, latxamako tuli edo txil mafian egondako tuli ere, Argentinara joan dela. Eta taldea utzi duela. Eta hori. Egia da, ikusi dut zerbait. Bai, joan dela Argentinara behiak zeintzera. Edo horrelako zerbait ulertu denik. Orain egin ezakete korrido tumbau ranchero. Bai, horrelako zerbait. Ez dakit zer egingo duten noain, baina... Claro, ez dakit izan marko zan, korrido tumbado ranchero, mexikanos edo gillo... Edo Argentina... Hacemos korrido tumbado ranchero, ez dakit, pixkat. Ja, ez dakit nola egingo duten. Nola bideratuko duten, hau. Bai, beraiei galdetu beharko diegun momentu batean. Baina, hori batetik eta bestetik, aurrekoan aipatu nuen, oporra hauetan familiarekin denbora asko izan naizela, eta oso ondo pasatu dela, eta aipatu behar dut aurrekoan enuen esan, baina lehengusu berri bat izan dudala, aste honetan bertan, eta hori, nire maite duta. Ize polita. Oso polita. Abesti bat jarreko diogu zure lehengusu berri honi. Eunate izena. Eunate izena du. Bai. Oso ondo. Aspaldi jarregabeko hau eta gainera jarriko dugu musikariak.eus ataritik. Badakizuen musikariak palestinarekin mugimendua osatu dela, eta hainbate artistok, Spotify plataformatik, eta ez dakit beste plataforma batzuetatik ere, ez dute duguna atera beharko, eta tira giro horretan sortu da. Musikariak.eus webgune plataforma, eta nolabait, erabaki hori
hartu duten, edo hartu dugun hobeto esan da, taldei besamateko modu bat ere bada, azkenean Spotify plataformatik ateratzeak sortzen du galera bat, ikusgarritasunean, erreprodukzioetan, presentzian, eta, nolabait, militantzia edo exigitu eskatu badaiteke, modua horixez, beste plataformetan entzutea, edota, espresuki horretarako sortu duten webgune honetan entzutea izan liteke, eta hemen talde mordoa topa ditzakezue, dagoeneko musikariak Palestinarekin 200 gora taldeko osatzen dugulako, eta bertan, musikariak puntu zen topa ezakezue euren musika. Neskame izana, lantegian bizi lanean hil, baina memoriak kantuta dantzetan, irautza pizten dikuzainetan. Ongi etorri, esklabu on festara, bela nota, alferitan maskara, azkatazu, danborren lurikara, elegin duen, zuberbera gara. Nire maite duta badoa, eta nire maite duta da aspaldi egonetzaren lagunekin elkartu, eta sentitzea hori, dena ondo. Pixkat oso eguneratu beharra, denbora askoan etzarelako egon, eta sentitzea dena ondo da, hola, gustatzen zait, gustatuko litzaidak gehiago esatea harreman oro mantentzen duzula oso sasoiko, baina ia da askotan, harreman asko ditugula, jende askorekin elkarbanatzen dugula gure bizitza, gure pasioak, gure lanak, gustoak, eta beti ezin izaten da, eta batzutan gauzak bate eta beste, denbora igarotzen da, baina gustot urrundu baino, hori denbora igarotzen dela, eta gustatzen zain sentsazio hori, pixkat egontzen tokian ere, badagoela, eta oso politia izaten da, nik uste. Eta sentitzea agurtzen duzunean pertsona hori, egongo gara, urrengoa ez da inurruti izango, denboran. Eta batzuetan izaten da, eta baldin bada ere, baina, eta hor dago, eta presentzia hori, eta badakizu hor dagoela, harreman horiek ere oso politia dira. Egia esan bai. Entzuleo goizeko 10:35 minutu eta gu bagoaz aurrera eta segituan, gai eder baten inguruan itzi behar dizugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako elurra. Guarka da jausten ibarrera, geldigaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza. Urratu dezakeen argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak. Gorririk ikus dezagun egia, argiz beterik burua. Bakoitzak urraturik berea,
denon artean geurea, etengabe gabiltz zabaltzen gizatasunari bidea. Batek goze diraueno, ez gara gu azetuko. Bat inon loturik deino, ez gara libre izango. Inor, ez inor. Mikel laua entzuten ari zarete, oreka Teixarekin batera eta Laister Aziza Brahimekin batera. Saharari kantari proiektuaren diskoko lehen kantua da, eta diskonen lehen notak ere bai. Duela hilabete batzuk Donostiako Kursalen kontzertu erraldoia antolatu zuten, eta bertan hainbat euskal artista izan ziren, izan ginen den esaten hasita, hainbat artista sahararrekin batera kantatuz. Aziza Brahim bera, ziurrenik musika saharararen artista hundiena, artista nazioartekoena eta ezagunena ere bai. Etzen kontzertu hartan izan, azken orduko gaixotasun bat medio, baina bizitzak bigarren aukerak ematen ditu, eta datorren otsailaren 28an Bilboko Euskalduna Jauregian izango da kontzertu historikoa. Historikoa hainbat artista saharar eta bereziki Aziza Brahim bera ere bertan izango delako, eta Aziza Einaute Lorritarekin esaterako kantuan ikusiko dugulako, Desio bat izeneko kantuan adibidez. Desio bat du airean doa. Otsailaren 28an kontzertu historiko hori gertatuko da. Einaute Lorrita izango da bertan izango da Aziza Brahim, bertan izango da Mikel Urdangarin, bertan izango da Jon Maia, bertan izango da Olaia Intziarte, bertan izango da Iker Lauroa, eta beste hainbat euskal artista, bertan izango gara Postal kolekzionistak ere, eta kontzertu oso berezi izango da poesia, narratiba, erresistentzia narratibaren estetika, eta musika noski, bertan hainbat artisten arteko elkarlanak emango direlako, eta tira, kontzertu horren inguruan lasai eta luze hitz egin nahiko dizuegu Laister, baina jakinarazi beharko dizuegu, sarrera batzuk zozkatuko ditugula bertarako, eta horrengo astean emango dizuegu honen berri, horrengo astean esango dizuegu, zer egin behar duzuen, otsailaren 28an Euskalduna Jauregian izango den Sahararen aldeko, eta Saharar eta euskal musikarien arteko harreman horren nolabait mugarri izango den kontzertu hortarako sarrerak eskuratzeko. Guztozkatuko dizkizuegu entzule. حرية عشاق
gara zuretzat. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez nauka trista Artisaua baizik Ez nauka trista Artisaua baizik Esta letra no hay mensaje, el mensaje soy yo. Ça va bonsoir, je m'appelle Monsieur le Crêpe. Je ne viens pas de Paris, mais j'ai des oiseaux dans la tête. Bad beat, check, microphone check. Cause I'm a fucking MC, taurtako behar dana dauket. Show some respect, mikrofono hartze baet panorama aldatzeta. Pull it up selecta, eyo, txat gutxi gorrap keio. Peiot ez tope bazende bezela gurtu nere sekta. Ikibekik ta itxile joko lesiak. Ez utzi aladinen zapatilak dantzatzen ez dakinai. Kliperrari klik ez du gasik eskekasik. Naioizkit nesasik irelorez ez dite zer jakin nahi. Enaukiki nahik ez daukek nekatxeik batzeik. Takia esatek antena batente jartzeik. Gezurra emateik baino kasi ez fedeik. Tobaris nahiko nuke goizetan zeru ebera eroiko balitz. Ezoiko flowa, selekta loua. Teleberrik herri honi berriz gezurra esan dioba. Hemen inpernutik bota zuten piromano bat. Poeten sasikumea. Kaleko artea ikuspen publikorako leku publikoetan sortutako arte bizuala da. Honela behintzat itzuli dut, ingelesez aurkitu dudan termino batetik. Deskripzio ofiziala edo. Kaleko artea ikuspen publikorako leku publikoetan sortutako arte bizuala da. Bai. Street art delakoa. Hori da. Street art, euskeraz, kaleko artea bezala itzuli da. Ze gauza dene, kontzeptuak itzultzerakoan guk kaleko artea beste modu batera olortuko genukeela, ez? Nola olortuko zenukezuk? Nik zu kalean dantzan ikusten bazaitut, kaleko artea dela pentsatuko nuke. Baina ez street art. Nik ere, bai, nire hori torri zeburura street art. Bai, orain... Nik egia esan, bakarrik irudikatzen ditut, hola, lehenengoan etortzen zaizkit, marrazki bezalakoak. Hori da, street art, hori da, marrazkiak, ez arte bisuala. Bai, baina egia da, kaleko artea ez dela bakarrik. Hori, ez? Hori. Ez? Ja, bai, egia da, oain pentsatzen jarri nizela, bai. Itzulpena nahiko zabalak geratzen. Baina hori, ez dut adibidirik topatuko orain, baina entzuleak uste ulertuko didela, kontzeptu gehiagorekin gertatzen dela. Ze, kontzeptu batzuk, ez dakit nazio artean ezagun egiten dira, ingelesez edo beste hizkuntzaren batean, normalen ingelesez, horri lotu egiten diogu esan nahi bat edo ikuskera bat, eta gerora itzultzerakoan konturatzen gara, hitzak beraz, kontzeptuak beraz, bere kabuz etzuela lako esan nahi zehatza, ez? Bazuela, erabileraren pixua. Eta galdu egiten dela kaso pixu hori, erabiltzen ez den hizkuntza batera itzultzen duzunean. Eta uste hemen hori pixka gertatzen dela, baina tira, onartuko dugu, kaleko artea street arten itzulpen modura. Hori da, kaleko artea edo street arta, nahi dezuen bezala, ez dago museo batean baizik da, ez da markoetan baizik da kalean bizi den artea da. Espazio publikoa lientzo edo mise ireki batean bihurtzen da, eta han mezua margolana agertzen den tokia bezain garrantzitsua da. Baina, geroago eztabaida bat irekiko dugu, ze hemen eztabaida nahiko irekia dago.
street artea da edo vandalismoa da. Eta nork erabakitzen du zer den artea eta zer ez. Bueno. Horretaz... Eneko ekarri diguzu hemen danetik, pixkat. Bai, kontua da... Ez da bidontarako kostako zaizula hemen vandalismoa defendatuko duen inor topatzea, baina tira. Eingo dugu pixkat deabruaren abokatuaren lana. Ados. Benitz itzulpenetan hasita ez deabruaren abokatu. Oso ondo. Bai. Bueno, hasteko ezberdintasu batean, grafitiak eta street arta ezberdin du egin ditut. Ze, hasiera batean ematen du gauza bera direla, baino ez. Grafitia letretan eta sinaduretan oinarritzen da, eta idazlearen edo margolariaren identitatean zentratzen da gehien bat. Eta sarritan nabarmentzean edo nabarmentzean jartzen du bere foku. Street arta berriz termino zabalagoa da, eta bertan irudiak, mezu konplexuagoak, kritika sozialak eta landutako diseinuak sartzen dira. Eta baita, aipatu behar da, street artan teknika, milaka teknika daudela, arte hori aurrera eramateko, eta komunikazioa eta estetika sinatzea baino gauza garrantzitsuagoa da. Mezua da, street artean, zango dugu, gauzarik garrantzitsuena. Eta orain bai pixka bat sustraietan sartuko gara, street arta 70ko eta 80ko hamarkadetan hiri handietan sortutako grafitietan hasten da, hip-hop kulturarekin eta lurraldetan nortasuna markatzeko beharrari lotuta. Eta denborarekin sinadura azkarraiek forma konplexuagoak hartzen hasi ziren eta evoluzionatu zuten gaur egun street art ezagutzen dugun horretara. Grafiti tradizionalak ez bezala, street artak mezua eta irudia lehen esten du eta edozein oinezkorekin komunikatzea bilatzen du. Hau da, edozein komunikazioa beti da street artaren ardatza. Hori bai nahi dut agerian jarri, bada gauza bat arte hau guztiz definitzen duena. Street arta ez da hausaz sortzen, den gauza bat, baizik eta tentsio sozial, politiko eta ekonomikoak bizi diren lekuetan sortzen da. Eta bere izaera iragankorra edo efemerideak adierazpen aske eta errebeldea indartzen du. Eta horren atzean, kanal ofizialek, nolabaite edabideek, politikariek, agintariek, enpresaburuek, nahi dezuen kanal ofizialek, gertatzen ez den hori, edo bereiek kontatzen ez duten hori kontatzeko balio dute. Ados. Bai, beraz hemen beti goten da eztabaida bat, ez? Artearen ez dakit nolabait ala beharrezko kutsu politikoaren inguruan, eta batzu diote ez, artea estetika hutsa izan daiteke, estetika hutsa ere akaso politikoa da, eta hor eztabaida. Street artearen kasuan garbi dago, street artek eraldatzailea eta behar duela izan. Politikoa izan behar du. Eta hori bai argi geratu da, historian zehar egon diren margolari eta artistekin. Eta batzuk aipatu nahi ditut, agian bat edo beste ezagutuko duzue, lehenik eta behin Jean-Michel Basquiat margolaria aipatu nahi dut, New Yorkekoa, estatu batuarra, segurazki izango da arte eszena honen aitzindaria. Grafitiaren eta arte garaikidearen arteko zubia izan zen, nolabaite grafiti mundu eta street art hori arte kontsideratzen hasi zen momentuko lehenengo artistetako bat izan zen. Grafiti gile bezala hasi zen, Samo ez izenarekin, ze beste aipatzeko gauza bat, orokorrean, edo gehiengoak street artean, jende anonimoa dira edo ezagutzen ez diren jendea eta ez izenak erabiltzen dituzte, gehien bat behaien artea aurrera eramateko. Eta Jean-Michel Basquiaten artea bazan oso estilo gordina eta adierazkorra eta simbolikoa. Eta berak adibidez, bera nola New Yorken jaio zen, baina bere gurasoak haitiarrak eta puertorrikoarrak ziren, beraz, bere gai nagusietako bat, arrazekiria, boterea, identitatea eta kultura afroamerikarra ziren. Bere jatorriei onetsiz.
Bigarren artista bat aipatzeko, Jean René, hau Pariseko frantziarra, margolari frantziarra, JR ez izen ezaguna, barkatu. Eta, hau, kaleko arteak giza eskalan egiten du, hau da, egiten ditu arte nolabaite erraldoiak, eta formatu handiko argazki gintzak eta erretratuak egiten ditu. Oso gauza guapak egiten ditu. Bai. Bueno, aurretik aipatu duzun baskiatek ere, baina niri Jean Reneren kolpatzeko gaitasun hori eta tamainari lotuta dagoela, beste norbaitek pentsatuko du askoz tamaina gutxiagoan ere kolpe hori lortu daitekeela, baina pixkat instalazio artistikoaren mugan, beti argazkiak badu instalazio puntu bat, eta nahi asko gustatzen zait, oso indartsu egiten zait. Bai, eta egia da baita baskiat dala nahiko katartikoa bere artea. Ezakit, ikusten badezute bere margolanak, dia nahiko kolore pila bat, marra pila bat, ezakit, dia mila gauza toki itxi batean jarrita, eta orduan ulergarriago da JR gehiago gustatzea. Eta bere gaiak besteak beste dira identitatea giza desberdintasunak eta errealitate ez ezagunak agerian jartzea. Zuen begiak auzotan ez ditugu nahi, zuen keriak gure sokotan ez ditugu nahi, zuen egiak lurrontan ez ditugu nahi, kaskoak botak, mustroak arras, pelotak botaz, goiz eta arrats, beteriko kazororako kapaz, deabru tropak, kaingeru kapaz, beraiek topa, besten talkaz, joka eta zure faltaz, ez giten trompa dataz. Hirugarren artista bat aipatuko dugu, orain bai anonimoekin hasiko gara, lehenengoa Blue da, BLU idatzita eta ez Blue inglesezko Bluerekin, mazpare hori baten bat nazte baldin bada, eta honek muralismo politiko eta erradikala egiten du. Blue antza denez italiarra da, eta Bolonian edo bizi da, edo bizi izan duzen behintzat garai batean. Hortik aurrera, hori da, ekibun guztia. Hori da. Eta, formatu handiko horma irudiak egiten ditu mundu osoan, eta bere gaiak dira, orokorrean kapitalismoari gai antikapitalista, gerra eta botere gehiagikeria. Horiek dira bere hiru gaiak, esango du. Hiru gai nagusiak. Eta baita bere obra merkaturatzeari uko egin dio behin baino gehiagotan, eta bere muralak ezabatu zituen ekintza politiko gisa. Epa. Behin edo beste. Eta hau aipatu nahi dut, ze ondorengoarekin... Pixkat bifa dator hemen, Ez dakit bifa den, baina... Banks beef. Baina badator bifa, bida. Ez dakit bifa den, baina badator bifa, bai. Ez da nahi dut, ze... ondorengo artista Banksy da. Hau, bai agian da ezagunagoa. Bai, uste dute mainstream bihurtu den street artista bat, ez? Bai, hori da. Eta nolabite street arta merkaturatu egin du. Hau ere anonimoa da, eta dirudienez teorien arabera Bristolekoa da. Eta berak stencil teknika erabiltzen du, ze street artean teknika bat baino gehiago daude marrazkiak egiteko. Eta bere Banksyren gaiak dira karga... Estenzila da plantilla dagoela. Bai, hori da, plantilla batekin, sprayarekin, plantilla batez, margotzen duzu. Bere gaiak karga politiko, sozial, antibelicista eta antisistema antikapitalista handiko obrak dira. Eta non dator bifa? Hemen, Banksyk bere obra batzuk antisistema eta antikapitalista direla, baina Banksy da segurazki street arta eta bere artea gehien merkaturatu eta kapitalizatu duen pertsona. Eta hemen dago hipokresia, hemen eztabaida handi badago street artaren munduan, ze batzuk esaten dute, eske Banksyk egiten du hori errealitate ezberdinak agerian uzteko eta kritika moduan, eta beste batzuk esaten dute, ja bai, oso ondo dago kritika, baina zure obra bat €1.000.000 saldu duzu,
liburu bat daukazu interneten ez dakitzen bat 20 piko eurotan salduta, Wall and Peace uste dela, okerrez balin banago. Eta orduan hemen dago eztabaida. Ez dakit zuei zer iruditzen zaizuen antikapitalista edo antisistema izate hortan zuk kapitalista eta kapitalista bat izatea. Ja. Gai Oso sakonetaz, niri zaila egiten zait, gai komplikatua da. Kontra esan asko Eta sartzen direlako edo ditudalako nik neuk ere, seguraski. Eta nik ez dut Banksyren joera artistiko, politiko, ekonomikoa erabat gertutik jarraitu. Egia da, badagoela niretzat gero beregan pixkat zurik eta saiakera bat. Askotan berak monetizatzen duen hori, gero bestelako eragile eta ONG edo gobernuzkanpoko erakundei eta diru eman izan die. Baina pixkat iruditzen zait, ez dut esango Amancio Ortegaren medikuntza ikerketa tresneriaren donazioen parekoa denik, baina pixkat ez dakit ia da, niri hemen sortzen ezkidala pixkat analisi ekonomiko-politikoago bat egingo bagenu, Banksyk lortzen duen diru hori esplotazio edo giza eskubide urraketarik gabe lortzen duela. Bai, hori egia da. Aberatxek edo inozo xamarra den norbaitek $1.000.000 ordaindu nahi balin badu, Banksyren obra autodestruible batengatik edo bere eskulanaz, pixat hemen kontzeptu marxistetara joango begin ere ez, bere eskulanaz ari da lortzen diru bat. Hor ez dago rentismorik, hor ez dago teoria politikotik uste dut ez dagoela nolabait leporatzeko gehiegi. Beste kontua da, norbaitek esatea, baina hau da ezkertiar pijo bat, €1.000.000 dauzkana, eta dijoana sistemaren orka dagoenaren papera egiten, baina kriston diru pila dauka. Bai, hor beste eztabaida bago, ezkertiarra izan dute zaitezken €1.000.000 amasatuta, edo koherentea ote den sistema kritikatzea €1.000.000 dituzunean kontu korrontean, baldin eta badiru dila baietz, ez hori da pixkate Banksyren mundu hola ez ezagun xamar horretan eta bere misterio guztian ere, horrelako kontuak ere batzutan ez dira oso agerian geratzen, baina uste dut nahiko onartuta daukagula hori gertatzen dela, ez Banksyk baduel entzuten ari garen guztiok elkarrekin daukagun dirua. Kaso ez, entzuleok, espero dugu zuen artean egongo dela ere baten batola diru asko daukana, baina bai. Baina berriro dio, niretzate lortzeko modua da, ez? Eta batez ere hor ematen diren vertikalidade edo jerarkiak, niretzat artista batek eta oso urrutira joan gabe ez, zifra gertuagokoetan artista batek kontzertu batengatik bere poltsikora 20.000 edo 50.000 euro eramatea bere musikariek 500 euro kobratzen dituztenean, hori politikoki gaitzezgarria da. Uste dut ez dagoela ondo. Naiz eta norbaitea pentsatu, 500 euro kontzertu batengatik, pero aztertuko genuke, hau ez da latiru asko, baina tira, beste kontua da hori gutxiagorekin ere, egiten dira kontzertuak eta jotzen dute eta jotzen dugu musikariok noski. Baina hor badago, soldata horekan, soldata proportzioetan desoreka bat, eta niretzat hor dago gatazka politikoa, ezta? Eta hor badago, rentismo puntu bat. Zuari zara besteen eskulana erabiltzen, zure plusbalia bat, zure gain balio bat, sortzeko hor uste dut badagoela zerbait kritikagarria dena. Banksyren kasuan, hori ez dago. Dago bestalde bat, dago diru asko izateak sor diezaguken kontraesana edo danakoa. Hala eta guztiz ere eztabaida honekin beranduxeago jarraitu beharko dugu, edo beste egun batean berreskuratu dezakegueneko, ze interesgarria da eta hemen badago mamia, baina estudio zentraletara jo behar dugu azken ordukoaren bila, Lander Martinez lankidea antxe dugu eta Lander Martinez, egunon? Egunon zuei ere eta egunon entzule guztiei. Gaurkoan Euskalgintzaren kontseiluak helduen euskalduntze eta alfabetatze sektorearekin batera landutako euskara ezagutzeko beharra helduengan sustatzeko proposamena. Dokumentua aurkeztu Nafarroako Parlamentuan. Eskaintzak behar datzitu euskara ikasketen doakotasuna eta ikasteko beharra sustatzea. Lehenbailen eta lehentasunez euskararen ezagutza unibertsalizatzeko iturri eta baldintzetan jarri behar dutela arreta azaldu diete politikariei Aize Otaño eta Joserra Olano kontseiluko helduen
euskalduntze alfabetatze sektoreko ordezkariek. Otainok helburu argi bat dutela zehaztu du, euskararen erabilerarako baldintza erosoak sortzea. Ostegun honetan egindako agerraldian egungo hizkuntza politikan koordinazio falta salatu du kontseiluak eta Euskal Herri oso hartuko duen egitura egonkor eta iraunkor baten premia adierazi du. Agentzia batena. Agentzia hori erakunde publiko eta herri ekimeneko ordezkariekin osatzea proposatu dute. Bestalde, 1.800 euroko isuna jarri diete Gasteizko bi udaltzainei sudur hautsiarekin amaitu zuen adingabe bat atxikitzeagatik. Auzitegiak lesio delitu baten egiletzat jo dituzte, baina bete behar bat betetzeko jarduketaren salbuesle ez osoa aplikatu die. 16 urteko gazteak sudur hautsita eta hainbat kolpe zituela amaitu zuen eta tratamendu psikiatrikoa jaso behar izan zuen. Jipoia 2023ko martxoan jaso zen Gasteizko Zabalgan auzoan. Motorrean zioazen bi agentek patinete elektriko batean zioan gazteari gelditzeko eskatu ziotenean eta honek ihes egin zuen. Gero udaltzainek gazteak gelditu eta momentu hartan eman zen erasoa. Bestalde, 55 manifestari hildira azken orduetan Irango gobernuaren kontrako protestetan 11 bat egun daramatzate mobilizazioek eta azken protesten ondoren balantzea hori da. Gainera, 2.000 baldagun atxilotu ditu poliziak. Oslo bulegoa duen Irango giza eskubideen behatokiak polizia benetako munizio erabiltzen ari dela ohartarazi du eta Iran osoa interneta eten duela. Terengo merkatuan hasi ziren protestak abenduaren 28an, baldintza ekonomikoekin kexu. Egoerak okerrera egin du azken urteotan, Ameriketako Estatu Batuen eta Nazio Batuen erakundearen isun eta blokeoak medio. Eta labur-laburra aipatzeko trafikoan 3,5 baino gehiagoko kamioientzat AP8 Irunen eta Baiona arteko mugan itxita dago. Eta adi ere garraiolariak 73 errepidea itxita baitago norantzabietan Baionan. Seinalea bigarren kafeko lankidei itzultzen dizuegu. Gero arte. Eskerrik asko Lander Martinez, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian, guk aurrera jarraituko dugu, eta ez dakit oiana eneko polemikarekin jarraitu nahi dugun, edo beste egun batean berreskuratu nahi duzuen. Bueno, badago... Polemika, ez dakit polemika dago, badago... Ez da baidaren nik lehen hasieran aipatu dut artea edo vandalismoa, nahi hablema dezu egoi, erantzuten dut, minutu bat, 2 minututan, zertan nire ustez, eta... Betera zutzako. Bueno, vale. Eskerrik zu. Artea edo vandalismoa. Vale, nire ustez artea da. Zergatikan, ze azkenean mezu bat helaraztea esango dugu modu artistiko batean, hori ere nahiko zabala dela, baina adibidez, irudi bitartez mezu bat helaraztea, niretzako hori ja bere hortan artea da. Vandalismoa izango litzake, adibidez, ez dakit. Kalean dagoen margo bat, horren gainean, ez dakit, pertsonaia bati bigote bat margotzea, edo begiak beste aldera begira jartzea, edo ez dakit. Horrelako gauza, nolabite, itxustea, edo ez dakit ulertzen dezuen kontzeptu. Bai. Nolabite, gauzat itxustea. Nik hor ikusten dut vandalismoa, baino arte bat sortzean, edo margolan bat sortzean, nik ez dut vandalismorik ikusten. Nik garbi daukat. Beste kontua da, arte adierazpen horiek guztiak gustoko izatea, eta zein tokitan sentitzen ditudan organikoago eta zeinetan ez, baina iruditzen zaita hoia oso kontu personala dela eta ezingo genukela nolabait tipifikatu bez, vandalismoa daudu zer da, edo niretzako vandalismoa ez da inoiz, akaso vandalismoa izan liteke, zure etxeko lehioan marraztoko balute. Hor ere, zalantza ditut, baina izan liteke ez. Baina, uste dut, street artak zerbait egin baldin badu, izan dela beti espazio utziak bereganatu, edo paretak bereganatu, edo nik hor ez dut espaziorik ikusten, ez dut ikusten, eta gainera vandalismo kontzeptua ez zait bat ere gustatzen, uste dut hor badagoela komponente reakzionario bat, esango nuke asko jota desobedientzia zibil artistikoa egon daitekela, ez? Ez dakit kontzeptua berabiltzen den oraintxari naiz, zu botatzen ari zara, eta ni hemen improvisatzen baino. Desobedientzia zibil kontzeptua erresa ulertuko nuke, eta ni desobedientzia zibilaren alde nago. Adibidez, gogoan dut, egon zela gure herrian bertan Tolosan hainbat dendariei ateetan eta kristaleretan eginako pintada batzuk, hauen nolabait erosketa baino kritikatzen zuten arropa mota eta honek nolabait estereotipo batzuk edo estetika batzuk
sustatzen ote zituen eta bar, eta gogoan dut horren inguruan idatzi nuela, ez dakit oso ondo baina nonbait idatzi nuen, esan ez, ni desobedientzia zibilaren aldekoa naizela, baina horrelako desobedientzia zibil bat egitea, ez dakit, 20 metro karratuko herri txiki bateko, denda txiki batean, bere arropa arroxa delako, niretzat etzela zentzuzko zerbait. Badagoela, gure herrian bertan, multinazionalen eskutan dauden dendak eurei horrelako kontuak leporatzeko, edo gure herritik oso gertu ere, horrelako, bestelako multinazional, giza eskubiden urratzaile diren, arropa erabat antietikoa saltzen diguten, eta askotan nire inguru mintzat erosten duten dendak, ez? Beraz hor, niretzako non eta nola horrek garrantzia dauka. Beraz, arteari itzulita, niretzako street artak lekua dauka edonon, akaso, ulertzen dut, ez, street arta zure dendaren kristaleran egitea lekuzkanpo legokela, baina uste dut hemen ere banagoela ni barkatu, jartzen adibide gisa gertatzen ez den zerbait. Street artak betik topatzen duela leku egoki bat. Bai. Beraz, niretzat ez du vandalismoaren kontzeptuan inongo tokirik, baina erresistentzia artistiko modura pixu politiko hori badu eta izan behar du. Oso guztiz ados. Guztiz ados dio janak. Eta eta hemen gogoan dute, inoiz saio honetan duela urte batzuk, zortzigarren denboraldi osatzen ari garela, hemen konturatu gabe bigarren kafean, ez? Zazpigarren denboraldiaren karpeta daukagu. Bai, hori da. Gure traifen oian, baina zortzigarrena da. Lehenengoa pixkatorgu. Bai, 6 urte eta 8 denboraldi. Pufa. Erraz esatea. Denboraldi bat harrapatu genuen apiriletik ekainera, hori izan zen denboraldi laburra. Gutxi esango lukete hori inigo, Zai kontatzen zen. Asko bai. Gauza horrela. Eta landu genuen hau, ze Gasteizen egon zen udal adierazpen instituzional bat, ez da egit alkatea bere izan zen garai hartan, vandalismotzat edo joztuena, eta horre polemika egon zen. Eta gogoan dut, brometan esatut Euskal Banksy dela bera, hori ere beste kontua da, zenbatetan Banksy gaizkia oskatu dugun. Eta Balu izan zen gurean bideo deiez, orduan Balu uste dut Amsterdamen, bizitzen ari zela, peskat street artaren eta eztabaida hauen inguruan hitz egiteko. Eta uste dut ez dagoela kasurik, ez dagoela eztabaidarako espaziola oso handirik. Ia da, adibidez, nik kasu bat emango dizuet, duela gutxi Banksyren margolan bat ezabatu dute, erresuma batuan, okerrez bali manago, margolan bat egin zuen, legegile bat manifestari bat jipoitzen ari zela, margolan hori, eta handikan egun gutxira ezabatu egin zuten, eta borratu, eta hor bai egon zen, adibidez, honen inguruan berriz ere eztabaida sortu zen. Ez, baino artea da, eske vandalismoa da, eske ez dakizenen aurka mezu bat, ez dakizeni mezu txar bat eman nahi dio, bueno, eri ez zaitu iruditzen hori mezu txar bat denik, baizik eta adierazpen politiko bat, kasu honetan. Adierazpen askatasuna ere sartzen da, ez? Bai, hori da. Eta nik uste adierazpena den bitartean, kasu honetan, artea dela. Bai, horre pixkaten nire deabruaren abokatuaren paper hori egite aldera, adierazpen askatasuna ipatu zuzuko janan, ziur hor adierazpen askatasunak berak ere muga batzuk badituela, eta muga hori gainera legalak dira, ez? Orearen eskubidea, derecho al honor delakoa eta bestelakoak. Beraz, noski zure adierazpen artistiko horrek norbait zuzenean iraintzen baldin badu, ziurrenik hor eztabaida bagenuke, ez? Eztabaida egon liteke, eta gorroto delitu bat egotzi bagenioke adierazpen horri, imaginatu, eta oso gure sensibilitatea ekarrita, balitz estetika artistikoa duen margo arrazista edo misogino edo machista edo danako bat, hor muga bat ikusiko genukela garbi, ez? Beraz, uste dut, muga batzuk badituela, eta eztabaidarako espazio bat egongo litzatekeela hemen, baina bai, artea
eraikitzailea den momentuan eta kritikoa den momentuan eraikitzaile izaten den bitartean, espazio hori behar duela. Eta hemen uste dut, bai, askoz gehiago ez daukagula ez da baiatzeko, uste dut behintzat zertzela batzuk aztertu ditugula, baina norbaiteke bere iritzia manei balin badigu ere, bai meiez, bai txatean, bai WhatsAppez, helarazi lasai zuen iritziak. Entzuleo, goizeko 11:13 minutu, bagoaze aurrera segituan arte eszeniko helduko diegu, eta jendari errepaso egingo diogu, gurekin izango dugulako segituan ere, Asier Ormaza aktorea kafe hutsa hartzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Gure sonoa. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok bada kontzeptu bat asko erabiltzen duguna guk, batzutan pixatola pentsatuko du entzulen batek hauek, zera modernito itxura hartu nahi dute kontzeptu batzuk ingelesez erabiltzen dituztenean, eta ez dizuegu bukatuko. Batzutan gu ere trampa horietan erortzen garela, baina are gehiago erortzen gara jarraian hitz egin nahi dugun kontzeptuaren trampan berean. Iniz entzun gaituzue, FOMOaren inguruan hitz egiten, FOMO berez ingelesezko kontzeptu bat da, eta egia esan ez dugu itzuli fear of missing out, zerbait galtzearen beldurra edo batez ere, literalki gehiago izango litzatekela zerbaiten kanpo geratzearen beldurra, ezta? Ez egotearen beldurra. Hori da, eta FOMOa sentitu dezakezu ostegun batean arratsaleko 5 etxean geratu nahi, baina pintxopotea dagoela pentsatzen duzunean, FOMOa sentitu dezakezu hemendik urte beterako bulegoren kontzerturako sarrerak erosten dituzunean jakin gabe bizirik egongo zaren ere,
edo FOMOa sentitu dezakezu, zure lagunek pijama festa bat egin eta joaten ez zarenean. Hori da, ikaragarri gaizki sentituko naiz, joan da, aurkeztu behar dut, nire TFG-aren ez dakize zirriborro data horietan, baina ez egoteak sortzen dit antsietate handia. Berez FOMO kontzeptuak badauka nolabait oinarri zientifiko bat ere, nolabait badatorrelako akademiko, enpresari eta Harvard Business Review aldizkariko artikulu batetik 2004an publikatu zuen hau Patrick McKinneyek, eta bera ari zen nolabait bizitzen, ikasten eta irakasle bezala eta bere lanketan sentitzen bazegoela, evento sozialetan eta kanpo geratzearen beldur hori, eta orduan artikulu batean hitz egiten duenen inguruan, FOMOaren inguruan. Artikulu horretan badatoz kontzeptu gehiago, FOMOak forma gehiago ere badauzka, nolabait ez da bakarrik zerbaiten kanpo geratzearen, irudikatzen ari garen hau, eta FOMOaren antsiedade horrekin asko jokatzen da merkantilki, eta horre, euskal musikak ere adibide asko eman dizkigu, azken hilabete urteotan, Pantxoa eta Peio ikusteko sarrerak ere agortu zirela, urte bete eta piku faltan, horrela pixka bat hori bada FOMOa. FOMOaren bidez, eta aldatu da, eta artista asko dira, FOMOaren kultura horri, sold outaren kultura horri heltzen saiatzen ari direnak, Baina hemen sortzen dira beste bi azpi beldur. Batetik, aukera hobeari beldurra. Horrekin zer esan nahi da? Aukera hobeari beldurra da, pixkat esparro askotara eraman genezake, baina harremanetara. Eta hemen zita edo ligatzeko aplikazioetan gertatzen zerbait da. Zubazuaz aukeratzen eta pixkan merkantilizatzen nola harrematzen zaren. Eta norbait ezagutu eta hirugarren zitan zerbait gustatzen ez pasaizu, beste norbaitekin geratuko naiz. Hor badago, badago aukera hobe bat topatzeko aukera eta horrek sortzen du olako joera bat. Baina hau askoz gauza xaloagoetan ere topa genezake, riletan. Zeratik rilak pasatzen ditugu hain azkar. Rilak osorik oso gutxitzen ikusten dira. Aukera hobe bila, ez da? Aukera hobe baten bila. Edo, ez dakit, zure kuadriaren planak. Goiurik gaur gaizuen, baina hainbeste gorroto duen printzipioz bai kontzeptua, hori dago aukera hobeari beldurraren tipologiaren barruan. Zuk ez duzu konpromisorik hartu nahi larun bateko plan horrekin, plan hobego bat aterako zaizuenaren beldur. Ez? Hor badago... Bai. Baina niretzako, nire aukera hobeari beldur nagusiena eta gehien gorrotu dudana da, nire buruarekin gertatzen zaidanean. Eta ez dakit hau inoiz gertatu zaizuen. De repente, badukazu arratsalde bat libre. Bai. Nik, ez dakit, lio asko izaten ditut, izan musika, lanak eta bestelakoak, eta bapatean arratsalde bat libre. Gaur, ostiral arratsaldea libre. Orain, bapatean, oianak jai ematen digu gaur arratsaldean, imaginatu. Jai daukazue. Eta, zetzu, arratsaldea aprotxatu egin beharko dut gaurkoa. Eta zetzu, euriari du, baina, ze ondo gongo nintzateken Zumaiko espa batean. Igual nire gorputzak behar du, atxeden hartu eta espa bat. Espara joango naiz, eta zezara motxila prestatzen. Txanoa, toalla, txankletak eta... baina, eski igual kirola egin barko nuke. Eta eguel ditxarra dago, baina baintxe xira jarri eta mendira joango banintz, hori bai plana, Eta WhatsAppean, bapatean, kuadriako norbaitek idatzi dizu lagune batek, ze gero zerbezatu hartuko ditu. Eta hasten zara zure buruarekin borrokan, erabaki nahian zer egin nahi duzun. Eta aukera hobeari beldur horrek mugatu egin zaitu. Eta nik bukatzen dut askotan, haserren ere buruarekin eta pentsatuz, ze letxe, ze demontre baino, hartuko aldut erabaki bat, plan bat, jotazu, venga, espa, mendia, zerbeza, pianoa jo, baina erabaki zerbait, eta bukle batean sartzen ez askotan, eta hori bada, FOMOaren azpi aukera bat, aukera hobe bat izatearen sindrome hori. Eta dago beste azpi
FOMO bat, edo, bueno, FOMOaren kontzeptua izendatu zuenak planteatu zen beste bat, eta da, zaharkituak geratzearen beldurra. Eta ez da inbeste, norbera, pertsona bezala, teknologia garapenarekin, atzera geratzearen beldur hori, eta horrek behartzen zaitu askotan, gauza modernituak ikusi edo konsumitu nahi izatera, azken telesail hortaz mundu guztiari daizketan, eta zuk hori ere ikusi behar duzu, baina badago ere, ez dakit, presentzia saretako presentziarekin ere beldur hori. Algoritmoak berak hori sustatzen du. Zuk publikatzen ez baduzu, algoritmoak zigortu egiten du zure presentzia saretan, ez? Beraz, publikatu ala hil. Ez baduzu publikatzen, ez zara existitzen. Eta horrek ikaragarrezko ansiedad sortzen du. Hainbat artista ikusi ditut, euskal artistak eta honen inguruko hausnarketak egiten, ez? Edo azken tendentziak, ez, gure gorputzaren zaintzari dagokionez, korea landu behar duzu, egin behar duzu, kalistenia ariketak egin behar dituzu, badaukat zuretzako egunero 15 minuteko plan bat, abdominaloiek markatzeko, 18 urte zenituenan bezalaxe. Baina era berean pentsan duzu, igual, aldizkako paraua egin beharko nuke, beste fastin edo ayuno intermitente delako hau, edo igual egin beharko nituzke karbohidratuak enduzu, orain mundu guztiak dio karbohidratuak enduta, nire zelulak egiten duela autofagia, eta orduan horrek berritzen dituela zelulak, eta horrela infinitoa. Bira, gaur arte... Zoriontxoago bizi zinen. Bai, ez. Esan dituzun gauza hauek guztiak eragiten didatela, eta baina uste nun bakarra nintzela bezala. Ez, adibidez esan duzun lehen aukera hortan plan batez egitea, baina gero bestea datorkizu, eta orduan ez erabaki autoboikot hori. Bueno, hori, neri izugar gertatzen zen. Neri hori ustat egunero pasatzen ditu. Bai. Eta segurako antxietatea sortzen da, eta agobioa. Bai, eta gainera, azkenean, ez dezu, ez zer egiten bukatzen, eta ni orduan gehiago azerratzen, ez? Bai. Ni imaginau parrandetan, beti, parranda gutxi ditut, baina beti uste geratzen nintzela azkena, beldur ematen zialako, ze galduko tenuen, ez egote horrek, ze suposatzen zuen. Eta hortxe, goizeko zazpikarte, jaka, gero gustora, hori ere egia da. Baina... Oiena, goizeko zazpiragarte dantza egiten, biharamunik ezpalego bezala. Hori bai. Niri ere antzekoa gertatzen zait, onartu behar daukat. Begira. Egiz ez relajatzen duen asko. Lortzen baduzu, mobila modu avion jarri etxean, vinilo bali madukezu, horrelakoak bazarete, vinilo txoat, bestela, debizi pixkat jartzen duzu, Eta honek askorra zaitzen du. Norbaitariko da pentsatzen, ni jartzen dut debizi etxean, eta kentzen dut mobila, eta ambulantziare ditu behar diotez, ematen dit ansiedade atake batek mobila zeukitzeatik. Baina oianak debizi eskatu dit, azte buru ontako arte eszenikoen agendari erreparatzeko, eta gutxi batzuk errepasatuko ditugu, dagoeneko gure kafe hutsaren protagonista bera ere gurekin daukagulako, baina segituan aurkeztuko dizuegu. Oiana, gaurtik hasita, eta topera jarraitzen du. Bai, Ana Goitia. Ana Goitia katanarekin, musika barrin, atxaldeko 8etan. Getxon izango da, beraz, hortxe bere bakarrizketa ikusteko aukera, eta hemen Tolosan, aita, bakarrizketa izango dugu, Jon Plazaolarekin, Leidorren atxaldeko 7etan. Lehen esan du gorkak, ez? Beasainera jungo zela gaur, escape room ikustera. Baian izango gara Usurbe antzokian, 8:30, eta estreinaldia daukagu, Hondarribin, aurre estreinaldia edo estreinaldia bezala. 8etan, Trajea eskainiko duelako, Txalo produkzioak, baina gero hitz egingo dugu honi buruz sakonago. Despotorropen lana Bilboko Ika Ateneon eskainiko da gaur 8:30 eta mikro ireki bat da. Ane Lindan eta Raquel Torresek zuzentzen dutena. Akelarre ikuskizuna, Virginia Imazen ikuskizuna, Legazpiko Latxarte aretoan eskainiko da gaur 7etan eta dantza proposamen bat Donostiako kursalen 8etan, Beltxargaren Antzira, kasu honetan Txaikoski ballet taldearen lana. Baina biharko ere baditugu proposamenak, Eukaliptus, Jonander Urrestik zuzendutako lan hau Arrigorriagako Lombo aretoan eskiniko da 7:30 eta Maria Goirizelaiak zuzendutako Romeo eta Julieta Amurrioko antzokian gaueko 9:00. Dantza pixka bat ere proposatuko dugu biharko, Karamel. Barakaldoko antzokian eskiniko da 8:00, Les Impusibles konpainiaren ikuskizuna da, eta sustantziak zergatik kontsumitzen ditugun hausnartzera garamatzan lana. Eta nik onartzen dut, normalean ez dut
proposamenak egiten ditut, baina ez naiz kritikan eta olakoetan sartzen, baina karamel ikusteko aukera badaukazue, joan zaitezte, sekulako dantza ikuskizuna, musika zuzenean duena, antzerkia ere sartzen duena testu bikain batzuekin, eta drogen edo sustantziak hartzearen inguruan hausnarketa berezi eta oso indartsua egiten duena. Together to get there, Bergarako seminaritxoan eskiniko dute 8:00, 2 pertsonan arteko topaketa bat, eta oreka eta desoreka sortzen direna. Momentum, irakustaldi ireki bada Oreretako Lekuona fabrikan 6:00 eskiniko dena, eta dantza, antzerkia, kantua eta materialtasuna uztartzen dituena. Frantziatik dator eta Claire Lamotek sortutako lana da. Humorez, 3 interpretek arketipo garaikideak zalantzan jarri nahiko dituzte. Eta zirku pixkat ere badugu, sustrai lan eskainiko baitu zirkus konpainiak, Altsasuko Jortia kulturgunean 7:00. Baina entzuleok, Sweet Bergamaskoni geratzen zaizkion minutu pasatxo honetan, oianak, igandeko proposamenak ere kontatzeko aukera izango du. Asko ez ditugu, baina hemen daukagu nor naizen baneki antzezlana, Lezoko Gezala Auditoriumen eskiniko da 7:30 eta Korrikaren baitan sortutako Kaka, Lizarrako Los Llanos kulturgunean atxaldeko 5:30. Tantxakaren badakizu plastikoz koloreak ez direla bizi izan ez da lana berriz, Durangoko San Agustinen egongo da 7:00 eta aukeran dantza konpainiaren Amama lana, Santurtziko Serantes kulturgunean eguerdiko 12:30. Hoxe gure proposamenak entzuleok, baino ez genizueke fomorik sortu nahi. Etxean lasai geratu nahi baduzu ete bizi entzuten. Hori ere aukera bada, goizeko 10:00 eta 11:00 barkatu eta 28 minutu, bagoaz gure kafe hutsaren gaurko gonbidatu orkestera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Asier Ormaza Elordui. Getxo, aktorea. Txikitatik izan du antzerkirako zaletasuna, eta Getxoko antzerki eskolan oso gazte hasi zen. Ondoren, unibertsitate garaian informazio eta publizitatea zientziak ikasi zituen bertan, antzerki amaterrean ere aritu zen, eta ikasketen 3. mailan zegoela izan zuen profesionalki aktore aritzeko lehen aukera. La Espada de Pendragon antzezlanean. 1981. Garai hartako aktore handi askorekin partekatu zuen oholtza, eta harrezkero, aktore ibilbide aparta egin du. 80ko hamarkadan, Camping Gags konpainia sortu zuen 3 lagunekin batera, eta 3 urtez aritu ziren bertan hainbat ikuskizun eskaintzen. Ondoren geldialdi bat egin behar izan zuten eta horretan geratu zen. Ordutik, antzerki, telebista eta zineman aritu da. Hasierako garaiaietan, antzerkia zen lan gehien ematen zuena, eta Euskal Herri eta estatuko oholtzak ondo ezagutzen dituela esan dezakegu, lan askotan ikusi baitugu. Abracémonos Folville, Ernesto izatearen garrantzia, agian bere kutxunetako bat. Erase una vez, okasi, emazte gaiaren semea, Horraltzaude, Arrastoa, Artea, Sisiforen paperak, Jokoz kanpo, edota gaur bertan estreinatuko duten Trajea. Stay in bed, stay in sheets. My head hurts. Telebistaren bidez ere askoren etxeetan sartu da. Ander eta konpainia, Kilker de Ma, Baia Semanita, Irriki Town, Made in China, DBH, Goen Kale, eta zinema ere barrutik ondo ezagutzen du. Hainbat dira eta bertan sortutako pertsonaiak. Kutsidazu bidea Isabelen, Eutxin, El cazador de ladronesen, Sabinen, Operación Kontxan, El final de la nochen, Argin, El comensalen, Maixabelen eta beste hainbatetan. Aktore hon batek, 5 zentzumenak irekita eduki behar dituela esan du inoiz. Talentu eta intuizioarekin batera, pasio eta maitasun guztia aurrean jarri behar dituela. Eta hoiek soberan ditu Asierrek, bere lan guztietan,
arima eta bihotza jartzen dituela argi baitago. Esan dugun bezala, gaur bertan traje antzeslana estrenatuko du Hondarribin, Txaloren azken lana eta Joseba Paulazarekin partekatuko du holtza beste behin ere. Bigarren kafeko familiako kide aspalditik dela esan genezake. Lehen labankadan parte hartu zuen, eta guk Aixerrek eta biok elkarrekin ere lan egin dugu. Aspaldi genuen gurera ekartzeko gogoa eta gaur estrenoaren atarian atera du guretzako tartea beraz, eskerrik asko benetan. Eta ongi etorri, bigarren kafeko kafeutxera, Aixier Ormaza Elordui. Egun honetan ongi etorri, Egun hon, txunditu da. Nolako laburpen ederra egin. Bai. Esan, enekien nitaz ari zinen, odo beste batetaz, beste gauza egin. Eta gutxi esan ditut, Batez ere aktore ibilbide ederra osatu duela esan duzunean, Asier Ormazak ora begiratu du erpegiarekin. Igual, konfunditu egin dago, Seguro nitaz ari zaretela. Asier, lehenengo bi galderak nik egingo dizkizut, eta gainontzeko ia denak goianak egingo ditu, baina baditugu gomidatu guzti egiten dizkigun bi galdera. Bi hauetatik bat aukeratu behar duzu erantzuteko. Nik bi egingo dizkizut, bat aukeratu. Ara, birat. Lehenengoa da, zinema zuzendari bat, baletor, eta esango balizu, aizu, zure bizitzan oinarritutako pelikula bat egin nahi dut, baina baldintza da, zure bizitza barkatu ezin dugula osorik kontatu, baizik eta zure bizitzaren pasarte konkretu bat, momentu bat, edo, kontatu behar dugula, zein momentu aukeratuko zenuke, zure bizitzako zein zati eramango zenuke, zinera. Hori da galdera bat. Vale. Bestea, nola visualizatzen duzun zure hileta elizkizun, ospakizun, agur, danako hori, bi galderetatik nahi duzuna zuretzat. Osa, bietatik bat. Biak erantzun nahi baituzun, biak ere bai, Venga, biak ere. Bueno, batetik, ze pasarte, seguruenik 15 eta 18 urte bitarteko nituen, tarte hori. Bai, pasarte iru lau. Beraz, nera bezaro bete hori. Bai, justu ja unibertsitatean sartzeko momentu horretan. Bai, oiek seguruenik. Ados. Bai. Eta, bueno... Eta hileta ere ezkizuna? Hileta egia esan, hombre, askotan ja 55 urtekin askotan itzeten, lagunen artean, da, bueno... Zuri ere deitzen dizute tarteka seguro de deceso, edo horitakoak saltzeko? Oaindik ez. Manei deitu diate. Beneta? Ez da ikusten duten oso bizte arriskatua darama dala, 40 urteekin, baina, bai, deitu izan du diate. Bai, ze badago seguru bat, inoiz pentsatzen ez duguna, eta nahiko genuke inoiz behar ez izatea, baino, eta nik, bueno, deituko zu behar dudanen. Hori, norbaite dituko. Nik uste alerta bat piztu zitzaiela, pertsonarek 40 urte bete ditu, eta orduan txasi zirela deitzen. Benetan? Neritza gertatu. Eta 40 bete ditut, Ja. Eta 40 bate bai. Jarra ezagun Aixerrekin. Nik 55 eta momentuz ez dute deitu. Igual bihartik aurrera. Ja. Nere hileta festa, eta hori esana daukat. Festa, favorez. Ez zaitezte sartu inun, hola leku iluntaz, eta organo musikarekin. Kalian, favorez. Kalian edo zelai baten, ni mandizaldean naiz, o mendian, intzazuen ez zuena, baina favorez. Holako zeo zer. Kale gira bat pagazarri da. Bai, hori da, ospatu behar dena ez da, agurra baizik eta, bizi izan dakoa, esan nahi dut, agurra, izu, festa baten, baina bezala, ez, nire esan dezu, ez da jaian da, kalean, eta, norbera juten da, izu ni banoa, o beste banoa, hori da, bizitzazken finan hori da festa batetik, jendea june egiten da, bizkanaka. Gero festa horretan, azkenean ez da inor geratzen. Eta hori da, gure belaunaldia ere, bintzat, belaunaldi guzti, hori dute, danak hasi gerala, eta, derrepente, ez da inor geratzen, festan. Oiana, zuri fomo ematen dizu festatik ies egitea, goizego zazpira garte geratzen zara, baina askotan igual falta zaizu pentsatzea, festatik deno joango garela momenturen batean. Hori hartuko dut Aixerren esaldi. Gustatu zait. Eske, hala da, osea, festa bat iristen zea, eta dana gaude, eta errepente, eta ez dakiz, junda, zepena, ikusiko du. Eta azkenean, behiratzen ez dut, esatezu, bi geratzen, bagoaz, ez, bagoaz. Bai, nik gainean ere aititeren hitzak gauratzen ditut, 84 urtekin hiltzan, oain dela 20 urte, baina, berak esaten zuen, eski nire laguna ez daude, bakarri nao, santa, bizitzea lana da, Bai, horregatik, ordu, Baulaxe, beraz festa. Festa.
Eta nik hasierara, beti gustatzen zait hortik hastea, aipatu duzu pelikula hori egingo balute 15-18 urteko garai horiek hartuko zenituela, eta nik esan dut getxon hasi zinela antzerkia egiten. Nola gogoratzen duzu, izen eman zenuen momentua edo gogori betidanik zenuen barruan? Jo, egia esan askotan esaten dut eta kontatu dut, ni, udalekutan eta eskautekin, nire ikastolako eskautekin ibiltzen ginen, eta ez dakit zergatik, baina gauetan egiten ziren gaubelatan da olakoetan, ez dakitu antzerkia, bintzat barrea eragiteko edo emozioak eragiteko, zea ikusi nuen. Karo, gaztea zarenean ez dakizu nondik datorren hori edo zertarako edo, ez dakizu nola, non kokatu hori zure bizitzan. Eta gogoratzen naiz, eta horreko baten telebistan esan nuen, ni Euskal Udalekutan abaigarren konkretuki, begirale bateke proposatu zidan, zergatik nuen, antzerkirako edo, bintzat, bide hori, ez, lantzen. Eta, egia da ere txikitatiko, aurretik ere, aipatzen nuela etxean zehozer, baina ja 15-18 urte horiekin, erabaki bat hartu behar da. Eta, esan duzun bezala, karrera hasi nintzen, eta aldi berean, Getxoko antzerki eskolan, hango tailerretan apuntatu nintzen. Eta gaina hori izan dituen, hor esaten ziren, hilabeteko ikastaroak olokazo. Eta oain dela gutxi hilden Adolfo Fernández izan nuen irakasle, tartean. Bai. Eta bera, azkenekoz apirilean ikusi nuen, Bilbon. Antzezlanen batean? Bera etorri izan, ni eta Landero eta hola ikustera. Begira. Eta hori izan zan, baita. Bira, festatik. Agur esateko momentua, banekien zehazola, baina orduan hori izan nuen Adolfo Fernández, Cesar Saratxo ere bai, eta orduan, eta hola izan zen, egia zen, eta gero zuko ondo kontatu zuen moduan, ibilbide horrela izan zen, eta nola goratzen dut, hoize, arajun, da holako elkarrizketa moduko bat egin zuten, hango zuzendariek, eta, barrura. Eta barrura, eta gero jolastera izu. Eta jolas horrek jarraitu du, bizitza osoan? Konturatu orduko gainera, konturatu nintzen ja, ordaindutako guztia ja, antzerkiari esker egin nuela, eta orduan esan nuen, badakizu, ogazuna eta ez dakiz zerta azien data, IRPF-a eta deia dana, eta ja, hemendik aurrera, ez dago atzera egiterik. Pertsonaia asko egin dituzu urte hauetan guztietan, nola sortzen du? Aixerrek badu moduren bat, uste dut testua eta kontestua eta testuinguruari ere garrantzia handia ematen diozula. Nola sortzen joaten zara pertsonaiak? Bira, gainera horretan beti ere norberak bere metodoa du, edo norberak ere egokitu du, ez da, metodoa, eta ezagutzen ditugun metodo guzti horiek egokitu ditu nolabait, lana errestearren, ez. Nere kasuan egia da, eta hori aipatu dut askotan, testuan, historioan, eta jasotzen duzun, historioan dago informazio osoa, ez da. Gero zuk hor gainetik, borobildu dezakezu, osatu dezakezu, baina, azken finean zuk, asmatutako edo behintzatu zure gustuko diren datuak gehitzen dituzu, ezta? Nere kasuan nik beti esan dut, testuan nere pertsonaiaz esaten denaz horretaz baliatzen naiz, eta inguruan dauden pertsonaiek nere pertsonaiaz esaten dutenaz, eta duten erlazioaz horretaz baliatzen naiz, beraz? Uneko 80% informazioa nik uste dut horretan dagoela. Orduan horregatik garrantzi ematen diet eta idazlei eta gidoigilei. Nik uste dut horiek diela, benetako heroiak horiek dira. Entzun dizut elkarrizketaren batean, ez dakit oraindik jarritzen duzun elkarrizketa duela denbora dexentekoa den, da lanbidea jartzen duenean nunbait ez, formulario baten edo lakoren baten, etzen nola aktore jartzen, ez dakit oraindik ere etzenuke jarriko, Ibilbide honen guztiaren ondoren. Ja, ez dakit hor, nahaztu iten dira, batetik, garai baten lotxa, seguruenik, ze norbaitek hori irakurrita esango zuko, baina nola aktorea zintzea zua. Lotxa, bestetik ere, ez dakit gizarte mailan ere,
Baindik ere badut, ze hori, nola ikusten dan, aktore bat, ia pena horpegikin, jatzen aktorea, behiratzen zaituzte, eta ez da kasu, nun akatzeko lekurik eta. Orduan, horretik bai, oaindik ere askotan jarri izan dut, produkzion de televizio, bueno, bentsat hori, beste, haizue, ulertzen, baina bai. Posible da alare, impostore sindromea batzutan garatzen dugula, uste denaren kontra, akaso gehien menperatzen dugun edo gehien bizi izan dugun esparru horretan. Izan daiteke. Nire kasuan ere horretik esan dute, sozialki eta gizartean nola hartzen duten aktore bat edo aktorea esaten duen bati, hortik ere badijoa, nire kasuan. Gero ja norberaren kapazitatea edo aktore izateko ere hor sartzen da, esan dezun impostore sindrome hori. Baina, nire kasuan ere badaukalako zea hori, ez? Gizarte pixu hori edo. Edo telefonoz ez dakizer tal, ez dakizer, eta betetzeko orduan, eta, atzerrira noanean, adibidez, askotan ere, horre resagoa, berdin zait. Gaina aktore baten gatik ez da inork kezkatzen. Ez, horregatik. Kazetari jartzeko beldur gehiago izaten da bisatuetan. Kazetariok normalean sortzen dugu alako ezin ego nahi bat herrialdetan, eta nik hor beti musikari jarri izan dut. Beira, ikusten. Eta maten dizu, haure titiritero Titiriteroak ez omen gara oso. Baina dena hor ere jarri izan dut, TV production. Broadcasting, Esan duzu noiz baitere, aktore izateko, ausarta izan behar dela. Oso ausarta. Oso. Gizartea ez delako aktorekin eta bereziki ulertzen ez duten ofizioekin gizartea oso arrotza izaten dalako. Esan nahi dute, eta horratera behar zara, ez dakizu nola hartuko zaituzten, goxotasunez hartuko zaituzten edo ez, orduan, ausarta izan behar da, eta gero lana, ikusten dugu, eta zenbat aktore eta aktoresa ikusi ditugu, estatu mailan edo estatu mailan, esan bat hau oso nazan bat, ez dago behin lan bat egin da, eta lan horrek oihartzuna baldin badauka, eta publiko aldetik erantzuna badauka, horrek ez du ezer esan nahi. Ez dakazu segurtatuta eta inoko segurtasunik urrengo batean deituko zaituztenik. Orduan, ausarta izan behar da. Burua eta hori ere askotan esaten dut, eta ikusten ari gara, zenbat aktore orain eta gazte gainera desagertzen nahi dia, bere buruaz beste inez. Orduan, horratzean ere, aztertzeko badau zerbait. Ze eskolatan oso ondo prestatzen dituzte pertsonaiak egiteko ez da gizertabakin hor, baina ez dute prestatzen ofizio hau ezagutzeko. Eta ofizio hau ezagutzea da jakitea zer eta nola mugitzen diren hemen lanak, nola mugitzen dan ibilbide hori, ze gertatzen dan ibilbide horretan. Eta, bakardadea, eta derrepenteen jainkoa zara, eta derrepente ez do, aizue, ni zea naiz, hainbeste lore jaso zituen horrek, eta orain, baina orain ditak. Orduan oso krudela da, askotan ofizio hau, batzuentzat ez, baina gehienentzat bai. Give yourself up to me, like the river gives to the sea, million salmon. Esan guztiz aduz nago esan duenarekin, eta nik ere momentu askotan egoera olakoak eta ere bizi dituzu, eta batzutan zaude hor, gero ez zaude, gero etzea inor, lehen esan duzuzuk, sareetan egon edo hil, batzuetan aktore munduan edo telebistan zaude edo desagertu zara betirako ere, eta hori guztia kudeatu behar du norberak, eta hor... Eta niri pena bat, ezagutzen ditut, ofizio utzi duten askok. Begira, eren egun Urnietan izan genuen aurre estrenaldia, eta Niko Lizeaga etorri zan. Eta nik askotan aipatu dut, eta ni beraekin lan egin izan dut, eta laguna geha, eta izugarrizko pena eman zidan bere garaian, berak ofizioa usteak, ez. Orduan horregatik, eta olakok ere beste adibide asko daude, eta, karo, hor ikusten dituzu, norberak bere
bere arrazoia dauzka, baina funtsean berdintxuak egoten izaten dira hor. Bai. Eta pena izugarria, eta jendeak ere, galdu egiten ditu olako aktoreak, eta... Bai. Zuk oso argi hitz egiten duzu, eta aipatu duzu hemen momentu askotan gizarteak nola ikusten duen, ez? Aktore mundua eta bar, eta zuk gizartearekin eta gizarteak antzerki, zinema eta olako industriak, gero sartuko gara, hoiekiko ere ze jarrera duen kritikatu izan duzu, edo ze garrantzia eman zaion ere instituzioetatik kulturari? Bai, egia da gauza askotan gauza asko aldatu direla, eta hobera egin dutela, baina egia da, gu hori, lehen osan dezu, ez titiritera, hartzen gaitu uste hola, haupa txabalote, oza, esan nahi dute, eta ez dute, egia da, gizarteak ere, informazio falta horregatik ez dakite, eta ez da euren errua, egia esan, baina hola montatuta dago gizartea, lanbide batzuk tope-topean daude, eta horiek dira izan behar direnak, eta hortik gora, oza, esan nahi dut, ingenieritik gora, oso ondo, hortik behera, zer da, zein da zuen aportazioa gizarte hondan. Hori da, ez, nola ikusten duen gizarteak, berak gizartea. Hori da kontua, ze behar dezu, bakarri behar dituzu ingenieriak eta arkitektoak eta olakoak. Eta, ez dakit, agentes de bolsa, eta olakoak behar dituzu bakarrik. Olako gizarte bat nahi baldin baduzu, ederki egintzazu. Baina nire ustetan, denok dugu lekua. Eta gizarte batek beharrezkoa du, bintzat, guztiontzat lekua bilatzea. Karo, falta horretan, aktoreak izaten dira, hoxe. Entretenitzeko, hemen txatu, zio zein gute. Eta, los payasos de la tele. Esan nahi dut, eski, askotan, ulertzen. Orduan, baina ja, adinonekin nire, adinonetan ja, guzti hori ja gaindituta pasadugu. Eta egia esan, nik eskertu behar dut, antzokietara hurbiltzen da jendea. Ostras, ekulako merito dauka. Olako egun batekin, euri jasa, pan, 10 euro, 12 euro, orden dut haure serizu ikusteko. Ostras, ni hemendik hori luzatu nahi dut, eske, nik eskertzen dut publikoak izaten duen, eta nola mantentzen duen jarrera hori. Eta bereziki gero, eta hemen Euskal Herrian, euskeraz egiten denean antzerkia. Eske, jende ez da konturatzen, gure atzetik ez baldin badator, euskeraz egiten duen aktorerik eta galdu ingo da. Eta antzerkia euskera mantentzeko ere, sekulako lan egiten du. Ez da konturatzen garen horretaz, bai, batzuk bai, behintzat. Eta horiei nik eskerrak ematen diedo, baina, ojo. Eta gaur, Hondarribira joango diren ikusle horiek, zer espero dezakete, edo zer kontatu baiteke trajeaz, esan dugu Joseba Paolazarekin berriz ere gontzan, askotan elkarrekin lan egindakoak zarete, artean ere pasabiltzate, Ramon Agirrerekin batera, kontaigu zu pixka bat, zer da trajea? Trajea lehenik eta behin, eta esan barra dago, orain antzerki obrak ja 75 minutukoak diela. Jendeari lasaita, eta ni ere hasieratik hasi nintzenetik, ordu terditik gorako antzeslanak, nik ezin nuen. Baina hasieratik, pentsa, eta baina ordu tala orden, ze ondo. Baina guztiontzat, guretzako, eta ikuslentzat. Zalantzari eta, ustartzeko bizitza hori ere, lagunekin gero afaltzera juteko, edo, aizu, seme alaba dituzula, ezin dituzu igual 2 ordu zutzi, baina ordu terdi, ordu tala orden, Orduan, alde hortatik, oso ondo, bikain. Orduan, gaina... Alare, aldatu da, nik uste pertzepzioa bera ere ez, lehen zenbat irauten du, zenbat aragi jarriko diazu platerean, bazen pixkat kuantitatibokiren urtzeaz, 80 minutu. Eta orain pixkat alderantziz. Ordu tala orden, ze ondo. Eta gero hor badaude salbuespenak, obra igual oso potoloekin, edo pelikulekin gertatzen da batzutan, 2 orduko pelikula batzuk justifika dezaketela 2 ordu, baina askok ez. Eta gero obra batzuk justifika dezaketenak iraupen luzexeago bat, zama ondia dutelako, ez dakit, igual, baina Sisiforen paperak bere ere izango zen luzexeagoa, ez da? Baina ordu terdi, Ordu terdi. Ordu eta 35 hortan, esan nahi dut. Eta oso antzeslan potoloa, undia... Hor zer gertatzen zen, aktore asko, bai. Orduan, publikoaren ere, nahiko, hori da, batzuetan justifikatuta dagoela, eta bazegoela hor, hori mantentzeko mamia, baina orokorran eskertzen dela bestela, Eta esan behar da ere, aktorentzat ere ordu tala ordenean jartzen dugun hor, aragia zuk esan duzu moduan,
energia Ikaragarria da. osea, Bi aktoren artean defendatzen duzunean edo hiruzpalaun artean. hori da. Orduan energia ere kontzentratu egiten da. Beraz, publikoarentzat ere, etxez, hor ikusten duena da, nahiko esperientzi positiboa dela, alde hortatik, ez? Eta trajearekin, ze ikusiko dute, lehenik eta behin komedia oso berezia. Oso berezia, pertsonaiak oso berezia dira, bereziki Joseba gorpuzten duen pertsonaia, segurata, oso pertsonaje berezia da. Eta hor gertatzen dena, premisa da, beherapenetan merkatalgune batean, gizon bat agertu da, traje bat eroste nahian, ere pertsonajea, hain zuzen, eta emakume batekin, beste batekin, suposatzen baiez, baina, bereziki emakume batekin borrokan aritu da traje hori eskuratzearen. Eta, hortik aurrera, noski, segurata etorri da, eta ni eramaten nau bere seguratan gela horietako batera. Eta horrazten da, galdeketa, printzipioz inuzente batekin, baina hortik aurrera gauza korapilatu egiten da zeharo. Baina zeharo. Eta hoi guzti hori, komedia ikutu horrekin, gainera, komediak ere kasu hontan erregistro anitz dauzka, esan nahi dut, komedia momentu batzutan, nahiko harina, beste batzutan, surrealista, beste batzutan, situaziozko komedia, esan nahi dut, eta egoera askotatik pasatzen gara. Eta emozionalki ere bi pertsonajek egoera askotatik pasatzen dira. Hitz egiten duzu moduagatik esango nuke, gustagarria dela pertsonaia, edo gustora, ez? Hola, ematen du jolasteko aukera edo jolasteko aukera, Josebakin batera ere, jolasteko aukera paregabea izan dela eta izaten da. Eta bi pertsonajea egoek, hoixe. Nik uste katu bat arratoia bezala, hor egia esan bietako bat, nire kasuan alegia kartzela baten moduan dago, hor itxita dago. Atera ezinik, eta orduan, atera nahian, baino aldi berean, eta katua zurekin jolasean. Eske azken finean hori da. Joku horretan, ikusten dira ikustekoak. Eta hori guzti hori, 75 minututan. Gonbidapena luzatzen dugu beraz ikusle. Baina, Tolosara etorriko gara uste dute. Esango nuke badituzu la bolo de xente dagoeneko itxiak, ez da? Nahiko erantzun positiboa izan da, eta Tolosara gatoz ez dakite martxoan edo, ez dakit. Badakit bazatuztela, baina noiz ere nik ez dakite ontxe buruz. Baina ona ere bagatoz, beraz ere aukera izango duzue, Tolosatarrak ikusteko. Eta aipatu dut, artearekin ere zabiltzala momentu hontan, ez da? Josebarekin batera eta Ramonekin batera, eta gainera hau artea berreskuratu egin duzuen lan bada, duela urte dexente intzen duten, Donostia saria ere jaso zuen. Bai, hori da, 2007an, pentsa zenbat urte pasadiran, eta urte honetan ibili izan gara, eta orain ja bakarra geratzen zaigu, printzipioz martxoan, lasarten uste dut, eta hori da azkena, ibilbide hau ere orain ez dakigu, agian atera daiteke baten bat, hor despistaturen bat hartzea, ezta? Baina momentuz hori da daukagun azkena. Eta zer izan da berriz ere lantalde horrekin obra bera hartzea inbeste urteren ondoren, nola sentitu duzue hori? Oso bereziaz, lehen aldiz gertatu izan zait, holakorik, eta gustora egia esan, gustora. Nik gaina lehenengo esaldia gogoratzen nuen. Bai, Lehenengo esaldia, bai. Nire lagun Sergio kuadro bat erosi du. Hori, gaina Xabirra dituzuenean, zan nuen, lehenengo esaldia gogoan daukat oraindik. Osa, que ondo hasi gara. Bai. Bueno, ya está. Ensaiotan ja, aurreztu du denbora pizkat. Gero torri zuen bestea, hortzegoen. Gero bai, tarteka. Aldaketa batzuk egin ditugu, egokitu, hainbeste urte gero, eta baina estenografia ere, eta gero ere, Begoña, zuzendariak, garai hartan danak txuriz agertzen ginen, eta nahiko kontzeptuala zen guztia. Eta orain egin dugu gauza, apartamentoak ikusten dira, eta personajeak, arropa... Jantzitegiak ere garrantzi... hemen izan genuen zuen jantzitegia egin duen Leire bere garaian, bai. Eta oso, nik ikusi nuen anantzez lana, esan nuen, biratzea arropa txukun eta... Bai, horregatik, eta orain ere trajean ere berak egin du. Bai. Ondo. Esan duzu, hau komedia dela, trajea, zuk egin duzu danetari, komedia, drama, betiko galderak izaten dira horiek, baina zuk ematen duzu garrantzia eta lehen aipatu duzu emozioak, ez? Emozioak jendearengan sortzeari. Hori da, zure lanbidetik adibidez gustatzen zaizun gauzetako bat edo gehien agian? Bai, hori da, asmatu duzu, hori da. Gure lana hori da, emozioak piztea.
Berdin zait, bueno, emozioak badakizkigu zeintzu dien, baina, bueno, zen nahi dut, eta sentimendu horiek ere nolabait, sentimendu horiei ere bizi ematea. Hori da gure lana. Jendea bere egunerokotasunetik atera, zineareto baten sartu, antzoki batean sartu, telebista piztuta, zerbait diferente bizitzea, zerbait, bai, emozio horiek piztea, ez dakite zergatik, eta ez dakigu, ni ere ikuslea naiz, ordun, baina hori ikusi nahi duzu. Zergatik? Hasieran ez dakizu, bai, ez dakizein nago, ez dakit, baino historia, nik historiari ematen dio garrantzia, orduan, bueno, historiaren atzetik zabiltza, eta gero ikusten duzu, gero gustatuko zaizu, ez edo, baina horren atzetik zabiltza, bila. Hori galdetu behar nizun, justu zer bilatzen ote zuen Asierrik ere, ez? Beste lan bat ikusten duenean, hori, hor zerbait piztea edo... Bai, orduta piku edo, bueno, dana dela, bueno, hor, haber, ze mugitzen didan, ze ikasketak junten naizen, edo ze ikusten dudan, da, ze nolako, ze ordut erdi, orduta la orden pasatzen dudan. Esan dugu trajea, ez dakit ze artearen esan duzu martxoan gelitzen zaigula emanaldiren bat, baduzu esku artean oraintxe beste lanen bat, edo proiekturik konta daitekena, ze batzutan badakigu, bueno, gauzak ez direla... Bira, urrian, datorren urrian, Arriagan, estrenatzen dugu Lander Otaolak eta biok, oso montaje berezi bat. Bueno, apirilan izan ginen pabellon 6 Bilbon, han antzerki ora laburrak egiten direlako. Bai. Eta, bueno, publikoaren saria irabazi genuen. Bilbao 2025, antzeslan batekin. Eta hor 2 pertsonaje ziren. Eta, bueno, jende asko esan zigun, bertsio luzea imerrezue, hau luzaren imerrezue, eta, bueno, horri heldu diogu, eta hortan ari gara, eta Arriagari gaina eskerra eman bertzaioz, bueno, gurekin apustu egin du, eta aurrera goaz, eta, bueno, urriaren 23an da 24an izango da. Montaje honekin, eta gero, ez dakik mugitzerik esango dugun, pentsatzen dut baietz, plaza mato bestera jongo erela, baina printzipioz hori da, bueno, esku artean dudan antzerkia edo gokionez. Elkarrekin idazten ari zarete, barkatu? Sí, elkarrekin ari zarete. Idazten ari zarete elkarrekin? Landerrek idatzi du, gero egia da, bueno, lantzen dugula horren gainetik, eta, bueno, gauza aukendu, zure aportazioak ere egiten duzu, hau gehitu, hau kendu, eta estilo aldetik bai, baina, bueno, eta gero Ramon Ibarrak zuzenduko du. Aurreko ere berak zuzendu zuen, eta, bueno. Urria heltzen denean, bigarren kafe bat hartzeko aitzaki ere hartuko dugu, ze itxura ederra dauka. Una historia de Bilbao, du izan. Baina horrek ez du esan nahi, Bilboko ez denik ez du ikusi behar. Hortaz hitz egiten denaz, unibertsala da. Unibertsala. Entzuleok, unibertsala da antzerkia eta urriko lan horren inguran ere hariko gara, baina gaurkoa trajea estreinaldia Hondarribian arratsaldeko 8:00 eta hemenik aurrera ere trajeak egingo duen bide horri, gertutik jarraitu eta guk ostiralero gure artezenikoen agendan ere emango dizkizuegu non eta noiz izango direnaren berri. Asier Ormaza, plazer bat gaur zu gurekin izatea. Neurea izan da. Kakapila gaur eta izango gara. Mila esker, agur bai. Oiana Maritorenaken datorren ostiralera arte, Eneko Iturbe astelenean uste dut elkarrik ikusiko dugula. Bai, segurazki. Eta entzuleok plazer baduzu astelenean goizeko 10:00 hemen izango gara. Asteburu ona pasa eta zintzu ibili. Aio! Keep calm and bigarren kafea.